geroz eta indartzagoak izan Madrilen, pauso gehiago emango ditugu eskubide sozialetan eta aldaketa sakonagoak emango ditugu herritarren arazoei erantzuteko. Uztailaren 13ko hauteskundeetan langileen eta gehiengo sozialaren eskubideak ditugu jokoan. Horregatik da, garrantzitsua da ezkerreko subiranisten boto guztiak zenbatzea. Egunean bertan, ezinezkoa baduzu presentzialki bozkatzea gogoratu. Posta bidez botoa emateko aukera duzula uztailaren 13ra arte. Euskal Herria Bilduren aldeko botoa da, Euskal Herritarren interes sozialak eta nazionalak defendatzen dituen euskal boto bakarra. Eskuina gelditzeko eta involuzio saiakerei aurre egiteko boto eraginkor bakarra. Euskal Herria Bildurena da. Guk ez dugu zalantzarik Pepe eta Feijorekin. Guk argi eta garbi diogu. Gure esku badago, eskuinak eta eskuin muturrak ez dute sekulako gobernatuko.